Eta Villanoan gaude, gainea guk hemen bailara honetan bizigarenok oso garbi dugulako bailarako herri guztiek elkarlanean lana egin behar dugula eta egin behar dutela. Idei hori gainea diputaziotik legealdi honetan bereziki oso nabarmenki edatu den ideia da, elkarlarena da. Elkarlanean aritu behar gara, elkarlanean gauza asko irabazteko bai ditugu. Izan ere, Villabona Amasak aldaketa bat behar du. Udal politika egiteko beste era bat, arinagoa, berritzaileagoa, gardenagoa eta batez ere herritarren parte hartzea kontuan edukiko duena. Krisi testuinguru honetan, errekurtsoak, udaleko errekurtsoak, herritarren benetako beharrei erantzuteko erabili behar dira. Eta horretarako euro bakoitzari etekin gorena atera behar diegu. Gure iritziz, Villabona Amasak erronka berriei aurre egin behar die. Energia berriztagarrietan eredugarri izan beharko luke. Energian aurreztu beharko luke. E-administrazioa sortu beharko genuke. Administrazio publikoaren kultura berrirantz aurre egin behar dugulako. Administrazioetako maila guztien artean lankidentza bultzatu behar dugulako. EAJ-PNVek Villabona Amasari eskaintzen dioguna udal aktibo bat da. Etengabea lanean arituko den udal talde bat. Anitza, indartsua eta konprometitua. 4 urtez lo geratuko ez dena, eta arazoei erantzuna emateko herritarrekin batera lan egiteko moduak bilatu eta topatuko dituena. Hori delako kalitatezko zerbitzua bermatzeko bide bakarra. Guretzat, arlo bat gauza asko dauzkagu esateko, baina elementu batekin gaude benetan kezkatuta eta hurrengo urteetan gure lehentasuna izango dana. Eta da, ekonomia. Garbi dago, ekonomiaren inguruan udaletxek ditugun eskuduntzak, baina badaude lurzorua bilatzearena. Ikusi zuen nola daukaun apatxarreka eta hurrengo legealdirako guk mutuko deun apatxarreka hori azitzea 150 handikoa izanik. Sortzen ari gara berrikuntzarako, nagorek aipatu duen bezala, ze garrantzi izango duen berrikuntzarako eta enplegurako instituto berri bat. Eta hortarako Eusko Alderdi Jeltzaleak, ez beste inor, Eusko Alderdi Jeltzaleak Zapateroren aurrekontuak baldintzatuz lortu ditu 2 milioi euro Tolosalderako instituto bat lortzeko. Ez SOEk, ez PPek, ez inork ez zuen hemen txintike jarri gure baiarako. Eusko Alderdi Jeltzaleak jarri ditu eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ekarri ditu 2 milioi euro gure etorkizuna zehazteko eta gure etorkizuna garatzeko. Alegia, hurrengo urteetan proiektu asko ditugu, baina batipat ekonomia eta horren guzti horren atzean dagoena eta horren atzean dago jendea, jendearen kezkak, jendearen nahiak guzti horren aurrea lan egingo dugu eta hori izango da gure berma handina. Espazio nagusi, bata izango litzateke Ezker Abertzalea, beste daetik PPSOE frontea eta erdibidean dagoen espazioa. Jendearen gehiengoarekin konexioa egiten duena. Benetan gure instituzioetan sinisten duena, gure etorkizunean sinisten duena. Gure herriak bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea duela defenditzen duen espazioa. Eta nik uste dut, momentu honetan guk Eusko Alderdi Jeltzale bezala daukagula espazio hori lideratzeko gaitasuna eta bokazioa. Eta jokoan dagoena, datorren maiatzaren 22an, datorren igandean alegia, jokoan dagoena da hain zuzen ere 3 espazio horietan zein nagusituko den, zeinek hartuko duen pisu importanteena. Guk egiten dugun apustuak ez dauka zerikusirik siglekin. Ez da bat ere klientelista. Gure apustuak batez ere helburua du herritarra. Eta nun dauden helburu eta proiektu importanteenak. Eta herriz herri joan gara adostuz, hortze den erronkak eta egin behar ziren apustuak eta emaitzan eretzako borobila izan da. Ez gara azuko herri txiki ez da ere gure baiarez. Eta garbi dagoena da, Gipuzkoa guztien artean berdan bezala irekin nahi balin badugu, ezinbesteko daula jarrera horrekin jarraitzea. Urte importantea datozkigu, espazioak berdan bezala definituko dira, eta espazio horien artean erdiko bide indartsu bat lideratzeko aukera eta bokazioa daukana Eusko Alderdi Jeltzalea da.